Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:52 minutu igaro diren honetan, Dariok eta Larrazabalek Bastidan jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko Amultzoko final laurdenetako ligaxkako bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Dario zen favorito, baina Larrazabalek pronostikoak hautsi ditu 22 eta 20 irabazi ostean. Ez du nahikoa izan Amurrioarrak ezkurdia eta altuna menderatzen. Dario buruz buru ikeragarri jokatzen duen pilotaria eta bi aldiz finalerdietan sartu dena ere gainditu egin du gaurkoan. Ikeragarria da Larrazabal txapelketa honetan egiten ari dena, izugarria da azken urtean zehar egin duen hobekuntza eta oraindik ere 22 urte besterik ez dituela ezin da ahaztu. Gogoratuko dugu batetik Dariok Zabalari irabazi ziola Gasteizen, Larrazabalek berriz altuna handia menderatu zuen Eibarko astelena pilotalekuan eta honen bestez biak ala biak irabaztetik zetozen eta irabazleen arteko norgehiagoka jokatu dute. Gauzak oso ongi hasi dira Dariorentzat, ezain ongi Larrazabalentzat. Biek ala biek sekulako erritmoa inposatu dute hasieratik, badakigu ahal handiko bi pilotari direla eta erritmo itogarrian jokatzen dutenak, eta partida hasiera halakoxea izan da. Itogarria, oso kaotikoa eta hor gehien Dariok asmatu du zerrekin, batez ere Ormabikoaren bitartez. Eskuinez ez du pilotarik luzatu, Sotamanoari ere ez dio bat ere etekinik atera eta horrek pentsatzera eraman gaitu behar bada eskuin hori fin ere etzegoela eta horregatik beste arma batzuk erabili behar izan ditu Dariok eta horren ondorio 10 eta 4 aurreratu da. Hala ere, Larrazabalek sakea hartu duenean, Larrazabal partida hasieran oso deseroso ibili da, eta hori Darioren merituagatik izan da. Denbora guztian asko arriskatu du Dariok, Ormabikoak ere askotan mugan egiten zituen eta arrastoa bilatzera joaten zen, eta horrek gauzak asko zaildu dizkio Larrazabali, baina gero Larrazabalek sakea hartu eta partida bere eremura eraman duenean, hau da apur bat lasaitu edo egin duenean, hor jada bere erritmoa eta bere erregetza inposatzen hasi da kantxan, eta bigarren kuadrotik hartzen zituen pilotak astindu Dario erabat defentsan egotera behartu du oso atzetik, kolpez ikeragarri irabazi du Larrazabalek, orain azpitik ematen dionean gutxik izango dute honek daukan kolpea, eta gaurkoan hori erakutsi du. Ikeragarri behartu du Dario pilotakada askotan eta 10 berdindu du partida, baina gero zer gertatu zaio, pilotakada bat kanpora joan zaio eta ondorioz 11 eta 10 eta gero lehen etenaldira 12 eta 10eko emaitzarekin iritsi da Dario. Hortikan aurrera partida oso goraberatsua izan da. Zergatik, batez ere, lehenik eta behin markagailuaren arazoen ondorioz, ez da partida berriro ere itzuli, zenbait denbora igaro ostera arte, eta horrek Dariori egin dio mesede, Dariori mesede handia egin dio, 18 eta 14 aurreratu da gerora, ez zait serioa iruditu horregatik egia esan partida geratu behar izatea, saiatu dira markagailu elektronikoa konpontzen, ahaleginak eta bi egingo zituzten, denbora asko egon baita partida geldirik, baina gero azkenerako eskuzko markagailu tradizional bat eraman dute, eta azkenerako horrekin izan du jendeak emaitzaren berri tantoz-tanto. Gainera, hor Dariok 18 eta 14 esan dugu, 18 eta 14 aurreratu dela, eta lehen zatiko jokoa egiten jarraitu du. Larrazabal gainera apur bat irten egin da partidatik, pilotakada garbi batzuk ere galdu ditu, azpitikan hartzen zuenean ere ezin zuen dominatu eta nahiko partidatik apur bat irten da zegoela zirudien, baina 20 eta 14 aurreratu da, eta hor jada bazirudien partida hautsia zegoela erabat hautsia, baina gero Larrazabalek sake hartu du, Dario esango nuke fisikoki ere larri xamar zebilela, eskuin horrekin ikeragarri sufritu beharra izan du, eta ikusiko du hemendik 2 astera berriz ere jokatzen duenean, kasu horretan Jokin Altunaren aurka jokatu beharko du, ziur aski edo oso posible partida erabakigarria izango dena, ikusiko dugu ordurako nola dituen eskuak, ezkaraitarrak, baina hor Larrazabalek sakearekin asmatu du, bigarren pilotakada ere luze jarri du,
Dario erabat hankapean izan du azken zati horretan, eta hogeina berdin du, eta azkenerako 22 eta 20 amaitu da norgehiagoka. Benetan oso norgehiagoka eroa izan da, kaotikoa erritmo aldetik eta baita partidaren testu inguru aldetik ere, azkenerako Larrazabalek irabazi du eta honen bestez bigarren puntua erdietsi du Olabezarkoak eta pixkanaka onenen artean sartzen ez ezik, horiei ere irabazten ari zaie eta hori albiste oso ona da. Honen bestez, honek igandean Javi Zabalari irabaztera behartzen dio, gaurko emaitza honek, eta ikusiko dugu, Errioxakoak, Najerakoak, Jokin Altunari irabazteko gaitasuna duen ala ez. Esan bezala, Larrazabaleko 22, Darioko 20 Bastidan.